Ja. Hola guitarra, escúchale ahí, bueno, un poco. Lau, perfecto. Camuflado, Hori da. Urtetze koine apurtuta dago. Perretxikoa kao da, maratxa. Perretxikoa oso pasa da. Ja. Bai. Bai. Bitu. Qué pasada. Zanoa da, Bai. Bat ikusten dut. Qué cabrones, bakarka dauzla, hostia. Horregatik izan da. Beste, bitu. Ongoa bezala, oza, ongoaren, Baina? Zuke... Hemen, Txantxon gehiago, itxan, bitu. Bat, bitu hemen. Bitu. Beste bat. Apurtu dugu? Hau dago, bai, zapaldu egin dugu. Seguru. Bitu, bi. Bitu hemen, Hori ikusten. Ez. Beste bat, itxan. Bai. Bitu. Eutsizuk, grabatu zu. Ni grabatu? Hola, andau ja grabatzen. Bitu. Sartu diot. Eta bateatzeko. Ni gustaz. Oi, hemen hor. Hor, bitu. Bitu. Dena di, horrek. Oso txikia bada ez dugu hartuko. Handemena dauna itxi. Hori ez dugu hartuko. Hau bai. Hori txikia itxiko bitu. Hori itxi, eta honek? Horretu. Bitu.
Noratzen hau? Bitxu, ala, bitxu, hau da. Hau atera argazki bat, kendu grabadorat, emon barriro, kendu, eta atera izko argazki bat. ¿Qué pasa? Eta... Hau, utzi dugu. Eta hau, bitxo. Hau izara. Hongoaz. Hori bai, Bueno, horratxe. Onda, ya, espera. Bueno, chico, lo voy a No es un jato, ¿no? Mira, vale. Ahí va, qué pena. Me cago en la leche, ya es una luz. Muy chido. Ahí va. Guarna o iru? Corre. Qué locura, qué pasada. Uf, da borre. Joder, qué pasada. Eta nahin bestera, ez amarra. Dikamen usul bat ikusi dutela, txan, Ez amarra. Ikusi bai horre ezkerrean garbitzeko horrek. Bai. Bitxo. Txitsu bat. Bueno, hori, inda. Joder.